Bat, bi, eta hiru! Izan pirata! Izan pirata! Izan pirata! Hamarkada baten istorioa jaso ondoren, erakusteko unea iritsi da. Bihar estreinatuko dute Izan pirata, Donostiako piratak mugimenduaren dokumentala. Horretarako, leku berezia hautatu dute. Antzoki Zaharra. Emanaldia arratsaldeko 6etan egingo dute, eta jendea kanpoan geratzen bada, bigarren bat egingo dute 8etan. Izan pirata! Izan pirata! Atzera begira jarri, eta 10 urteko ibilbide luze eta oparoaren inguruko filma osatzeko, Donostiako piratak mugimenduaren jatorria oso presente izan dute. Super pirata! Dokumentalean azaltzen da, orain dela 10 urte mugimendu hau edo abordatzea martxan jarri genuenean, hor guzti horren oinarrian galdera bat zegoen, ez? Galdera oso zehatza eta zen zeharraio gertatzen zaigu. Hiri santu honetan, aste nagusiko edo abuztuko jaiak zirenak izan genitzan, ez? Galdera horri erantzun emateko asmoz hasi ginen pentsatzen, sortu behar genuela halako ekimen dinamika bat, pixkat aste nagusiaren ereduaren gaineko eztabaida mahai gaineratuko zuena, eta ekimen horrek argi ikusten genuen batez ere 3 elementu nagusi eduki behar zitula, ez? Alde batetikan bilatu behar zen donostiarrok berezko dugun zerbait, eta ikusi genuen hori argiki itsasoa zela, ez? Alderatzen baldin badugu Donostia gainontzeko Euskal Herriko hiriburuekin, itsasoak egiten gaitu berezi eta argi zegoen itsasoari lotutako ekimen bat izan behar zuela horrek, ez? Bestetikan, asmatu behar genuen jaia eta aldarrikapena uztartuko zituen zerbait izatearena, hartara sortu zen abordatzea bera, ez? Jaia eginez, aldarrikapen zehatz bat plazaratu nahi genuelako, eta hirugarrena zen, desobedientzia berarena, ez? Lehen aipatu dudan bezala, hiriko eremu publiko guztiak okupaturik zeuden, enpresa pribatuak gero eta indar gehiago zuten eremu publiko horietan, eta zinezkoa zitzaion herri eragile edozein herri eragileri espazio publiko horien erabilpena edo egitearena, ez? Orduan, iritsi ginen konklusio batetara, Donostiako herritar izan da, ez genuela zertan jaia ospatu alizateko, jaia bizi alizateko inolako baimenik eskatu behar, eta itsasora bota ginen desobedientzia ekimen horrekin, ez? Aurrekariak, jatorria, Donostia, Ñoñostia, jai herrikoien aldeko aldarria, urtez urteko pauso eta trabak, arrakasta, urteekin eredu propioa osatu dute. Pasa ziren urteak, mugimendua gero eta arrakasta handiagoa zuen, eta konturatu ginen, iritsi zela momentua, mugimenduaz aparte, herritarrak batuko zituen simbolo edo iruditeria bat sortzekoa, ez? Eta nola ez, itsasoari loturik egonda ekimena bera, hasi ginen, pixkate buelta batzuk ematen Donostia bertako historiari, ez? Konturatu ginen, 17. mendean Donostia Kortsario portu oso garrantzitsua izena zela, eta hor aurkitu genituen batez ere bi elementu, ez? Alde batetikan kortsario guztien artean aurkitu genuen egiazko pirata bat zen pertsonaia bat, Kampanarioz izenez ezaguna zen pirata, eta guk halako hitz joko aldrebes baten bitartez edo Kampanario ezkila kapitainan bilakatu genuen, eta poliki-poliki eta urtetik urtera ezkila bera bilakatu da, irudi edo simbolo nagusi bezala, ez? Eta bestetikan, eta lehen aipatu bezala, 17. mendeko portu kortsarioa zenez Donostia, aurkitu genuen ere bai, bere garaiko Puello kalean, gaur egun Fermin Kalbeton kalea denan, bazegoela taberna bat, La Flamenca izena zuena, bertan, lurreratzen ziren bakoitzean pirata, kortsario eta dena delako naveganteak, bertan egiten zituzten salerasketa eta beraien arteko tratu guztiak, ez? Orduan, La Flamenca izen hori erabili izan dugu gerora ere bai, gaur egun kudeatzen dugun edo kudeatzen dugun jai espazio horri izena edo bataioa emateko. Donostiako piraten komunikazio taldeak egin du posible dokumentala, 2 urte luzeko lanari esker. Erronka ederra izan da.
Erronka bereziki nik uste izan dela komunikazio lantaldean dabilen jendearentzat, sekulako lan hartu dutelako, urtebeteko sekulako lan hartu dutelako proiektu guzti haue aurrera emateko, baina bestetikan erronka ere bazen maila handi batean mugimendua berarentzat, lehen aipatutako azken urteetako zabaltasun horren barruan bazeudelako pentsaera eta kontakizun desberdinak, eta interesgarria ikusi genuen kontakizun guzti horiek proiektu bakarrean biltzea, ez? Lanpetuta ibili gera, oso lanpetuta, urtez urte lan gehiago izan dugu, baina urtez urte ere taldea handitzen joan da, jende berria sartu da, gure aurrekoek ere lana oso ondo egin zuten, eta asko ikasi dugu denek, honetatik. Hala ere, hori, hasieran hasi ginen dana dokumentatzen, pixkanaka jungera gauza guztiak biltzen, eta duela 3 urte ikusi genuen beharra, egiten genuen guztia gerozta handiagoa zen, ez da egun gehiago zirenez, egun gehiago kosatzen zutenez aste nagusia, grabatu behar genuela eta hori geratu hartzela artxiboan. Dokumentalaren oinarri den irudi artxiboa osatzeko herritarren laguntza izan dute, eta espero zutena baino askozaz gehiago jaso dute. Hasi genuen artxiboko irudiak eskatzen, horretan ere parte hartzea nahi genuen sustatu, eta aurkitu genuen oztopoetako bat izan zen ekonomikoa. Orduan, pentsatu genuen denen artean bakoitzak pixka bat jarrita, errez lortuko genuela, batez ere gero DVD fisikoki ateratzeko eta oztopo teknikoei aurre egiteko. Eta horretan ari ginela gero gainera pentsatu genuen, zergaitik ez eskatu itzulpenetan jendeak lagun zezan. Probatza erabaki genuen, eta egia esan ez genuen espero izan dugun erantzuna, eta 11 hizkuntzetara itzuliko degula esan dezakegu. Azken emaitza posible egin eta edatzeko, crowdfunding edo finantzaketa kolektiboa erabili zuten, eta berehala lortu zituzten baliabide ekonomikoak. Ekarpena egin zutenek, dokumentalaren ale bat jasoko dute, eta bihar, antzoki zaharrean ikusteko lehentasuna. Normala den bezala, Izan Pirata dokumentala aurkezteko ordu gutxi falta direnean, urduri daude. Guk ikusi dugu eta pozik geratu gera emaitzarekin, baina ikusi nahi dugu jendeak nola reakzionatzen duen, ze emozio eragiten dien, gu emozionatu gera pila bat. Ikusterakoan 1000 aldiz ikusi ditugu irudi berdinak, jarraitzen dugu emozionatzen, parre egiten eta malkoren bat botatzen ere. Pirata! Pirata!